Kaixo guztioi, hemen gaude berriro ariketa gehiagoekin. Horrekoan bezala, helburua guztietan errege beltzari bi mugimenduetan xake ematea izango da. Denbora txiki bat edukiko duzue, bideoa eteteko eta ariketa zuek egiteko erantzuna ikusi baino lehen. Hau gustatu zait ezohiko defentsa bat dagoelako aldaera nagusian. Erantzuna aurkitzeko nire pentsaera hurrengoa izan zen. Zaldia mugitzen badut, zaldia B6, erregeak jaten du zaldi hori. Eta ez dago materik, beraz, zaldia ezin da mugitu. Aldi berean, damak mugitzen bada, zaldia defendatzen, erregea C6 eta gero ez da mate ikusten. Eta ez badu zaldia defendatzen, zaldia jan eta gero C8 berdin dama mate izan behar du, beraz nolabait zaldi beltza ezin izango du mugitu. Eta hori lor daiteke dama A2 mugimenduarekin. Orain, beltzak zaldia jaten badu, C8 berdin dama mate da. Erregea C6 dama D5 mate da. Hau ere zaila da ikusteko. Zaldi mugimenduak C8 berdin dama matearekin erantzuten dira. Zaldia C8 izan ezik noski. Hori D8 berdin zaldia mugimenduarekin erantzuten da. Defentsa hau eta horren erantzuna dira politak iruditzen zaizkidanak. Ariketa hau polita iruditzen zait, erantzunak oso eskema ezoiko bat erakusten duelako. Ohituta gaude eziak gazteroekin, damarekin edo alfilekin eraikitzeko. Hemen zaldiekin egin behar da. Ikusi behar dugu hasierako posizioan errege beltzak ihes egin dezakela lauki zuritatik. Eta nolabait hori eragotzi behar da. Bestaldetik zaldiak dauden moduan gauza berdina egiten dute. Biek E5 kontrolatzen dute. Erantzuna zaldia H4 da. Eta orain bi zaldiek lauki asko kontrolatzen dituzte. Eta orain errege beltzaren ihesa oztopututa dago. Errege E6 dama C6 mate da, eta errege E4 dama C4 mate da. Hau gustatzen zait erantzuna oso irakasgarria delako. Errege beltzak ez dauka laukirik mugitzeko, baina D6 mugi dezake. Erantzuna gaztelua A6 da. Orain D6 mugimendua gaztelua A5ekin erantzuten da, eta hau da zailena ikusteko. Eta D5 gaztelua C6ekin erantzuten da. Alfilak gaztelua babesten du, eta ondorioz mate da. Hau ere oso polita iruditzen zait. Erantzuna oso ezustekoa delako. Lehendabizi errege beltzak ez doka mugimendurik, eta lekua utzi behar zaio. Erraz ikusten da, gaztelua alfila edo dama mugituta gero ezin dela bat eman. Beraz, erregea mugitu behar da. Eta erantzuna errege D3 da. Erregea D5 eta gero, dama E5 mate da. Errege B5, errege D4 matearekin erantzuten da. Eta niretzat politena dena, errege D6, errege C4ekin erantzuten da. Eta gaurkoz, hau izan da dena. Hurren arte eta ondo izan.